etxeko errepideetako etapa hau markatuta zenekan gorriz, eta horrela egin dezu, azterketa zuzendariak esaten zuen bezala, inorrek ez zekan zalantzarik Parexin bera jo behar zen duela. Bai, bueno, azkenien ezagutzen nahen bidie eta pentseot momentu nazala arriesgetako da hueko bat zabaltzeko atxekoari da, bueno, jaitxera zidan momentuen arriesgetan hasi naz kurbatan da apur bat hueko baten gu, Xabi Mestre da beste bategaz, da gero ja releboka topera joan gara zaio bante berarte, da gero ja topera metar arte. Ikusteko behintzat, etapa polita izan da. Bai, nik uste dut alegin duen garela danagaz, ikuskizun emangula, da azkenien dana motezunien, ez da eratzen besterik garaieri zoriondu, da jazta. Zezenekan burua, selkapena edo etapa? Bai, bueno, a ber, gehien bat etapa nahi nahen, baina azkenien horre sailkapena, bai, ikuste duzu, 50 segundura gonaz, ez da hainbeste, da pentsetan bai, momentu baten lider izenaz, pentsetan alnabela irabazi bai, baina, bueno, azkenien luzen jate, da azkenien ez bat ez bestie, baina, bueno, dana emongu eta posik. Oro saiatzen izan zara, momentu bat zutan bakarrik, gero beste txerrenduari batekin, gero talde handi batekin, hor Mario iritsi danean, zakaso horrek usi dezu, bera indartsuago izan zintekela. Bai, justo ni taldearen aurreko partien egonaz, da berak nik uste dute hori ikusitxe aprobetxen daela, da atxetik karreri egaz arranke dut, da, ostia, oso indartxo arranke dut, da ezin izan jarraitu da. Gero ja lehin duena, huekoa zarratzen, baina buruz burukoan beren kontra ezin izan dut. Azken baltzarik gabe, baina bai, ikuzuz naman da, posik bukatzezu? Bai, azkenien posik, itxulia apur bat dudakin nazten genuen, eta, bueno, azkenien azkenengo etapatan zentzazionakin amaitxu dugu da ondo posik. Zorionak. Eskerrik asko.